Kaixo, gu Aner eta Oier gara, eta gaur iruzur estortsioa zer den azalduko dizuegu. Iruzur estortsioa deitzen zaio norbaitek mezu baten bidez mehatxatzen zaituenean diru kopuru baten truke. Eta badaude gaur egun interneteko kontuetan trebeak ez diren pertsonak, batez ere adinekoak izaten direnak, eta hau iruzurra egitea errezagoa suertatu egiten da. Beraz, Oier eta nire bideoaren helburua zuen arazo eta duda guztiak argitzea izango da. Iruzur estortsioaren gaiak bi dira. Lehenengoa, zure kontua eduki ilegalak dituen webgune batean sartuta dagoela, eta bigarrena, zure konputagailuak virus bat duela. Bi kasu hauen bitartez, zu larritzeko mehatxatu egingo zaituzte eta dirua beraiek bidalitako kontu anonimo batean sartzeko esango dizute. Hona hemen adibide bat. Askotan ez gara mezu hauetaz ohartzen spam karpetara ailegatzen direlako. Spam karpeta da fidagarriak ez diren emailak heltzen diren karpeta. Joan gaitezen spam karpetara. Nire kasuan Gmail kontu bat daukadala egin klik. Hemen eta hemen. Hemen daukat adibidez horrelako mezu bat. Mezu honek aurretik esandako ezaugarriak betetzen ditu. Lasai, mezua ingelesez dagoen arren, esaldi esanguratsuenak euskaratuko ditugu. Hasteko nire pasahitza daukala dio. Hori nire urtebetetze data da, ez da nire pasahitza baina jende asko jartzen duenez, funtzionatzen die. Beste ezaugarrien artean, bideo pornografikoa, virusa eta azkenik ordaintzeko kontua. Orain badakizkigu identifikatzen mezu hauek, baina zer egin ahal dugu gure burua babesteko? Honelako mezuren bat jasoz gero, soluzioa oso erreza da. Ez ez egitea. Izan ere, mezu hauek jende askori bialdu egiten dira, norbait engainatzeko esperantzarekin. Hau izan da guztia, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte. Agur!